È venuto e va a Bueno, pregunta. India la web. De que arregui mi idea, eh. Eta muinari, elkarrizketaren bidez, ekin ordez, 100 urteko zigorraren bidez ezabatu nahi dute. Errepresioaren bidez. 155 artikulua ezarrita autogobernua bertan bera utziz. Segurtasun nazionalaren legea ezarriz. Altsasuko gazteena bezalako auzi judizial gehiagorekin. Polizia gehiagorekin. Hori ez da bidea! Bidea ikusteko argitasuna egon badago. Gu gara argia. Gutako bakoitza mugituz gero argi bihurtzen da. Mugi gaitezen. Izan gaitezen milaka argi. Guztien argiak batuz lortuko baitugu bidea ikusteko eta egiteko behar dugun argitasuna. Har dezagun erabakiaren bidea. Gure esku, gagoetan. Oinarrizko eskubideen defentsa ezin besteko iparrorratza da garai hauetarako. Guretzat, eskubideak zimenduak diralako. Zimenduak gizarte justuagoa eraikitzeko, askoz berdinzaleagoa, solidarioagoa, pobreziarik gabe, prekarietaterik gabe, bazterketarik gabe, feminizidiorik gabe. Alaber, etorkizuna erabakitzeko gaitasunean, sinestu behar dugu. Gure erabakitzeko gaitasuna gurea da. Eragotzi dezakete, baina ezin digute kendu. Gaitasun euki badaukagu, eskoziarrek eta katalanek duten moduan. Ziastiren tots pelak aurra, i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, tomba, tomba.